Gure gaurko elkarrizketatzaileak Bergarako Mariaren Lagundia ikastolatik datoz, dagoeneko prest daude pantailaren beste aldean. Asier Altuna Kixi Bergararra elkarrizketatuko dute, baina aurretik guazen apur bat gonbidatua ezagutzera. Eskertzera Risai, bere bai udaletxea eta parte hartu daben jende guztiai. Asier Altuna Isa, Bergarako 51 urteko zinema zuzendari eta gidoigilea. Film laburren arloan egindako lanekin nabarmendu zen, Topeka, Sarean, Txotxekin, 40 ezetz, eta hainbat sari irabazi zituen. 2005 urtean iritsi zen Altunaren debuta film luzeen alorrean, eta ez edonolako debuta, hain zuzen ere 2017an Handia filmak postua kendu arte, Euskal Filmik arrakastatxuena izan zena zuzendu zuen. Hau petxe beste. Bestain baten artean, bere jaioterrian Bergaran filmatua diru gabe geratu direla eta oporrak etxetik irten gabe pasako dituzten etxebestetarren historia kontatzen du filmak. Nork esango zion baina orain 15 urte Altunari, azken hilabeteotan denok bilakatu garela apur bat etxebestetar. Nik uste dut eukizeban arrakastaren ondorio zetorri dela bigarren parte hau edo. Gero hasieran pelikula estranu zanean, bai bultzatu zuzkuen produktorek beste bigarren parte bat egiteko, baina gu beste proiektu batzuz gauzkaun eskuartian, da, iritsi da momentu bat, telmota bitxok esan genuen, zaitik ez dugu erronka hau harrapatzen berrio gota zuzkuen hori ez, esan zuzkoen horrengo genduen beste bat. Iaz iritsi zen familiaren abenturen bigarren zatia, honela deskribatzen zuen Altunak filma, Bergaran grabak eta lanetan ari zirela. Da repente ipintzia familia bat beste egoera baten eta aldi berian goiaz aurrekoan bezala zeukagun intentzioekin, pixka gure burua esparra egiteko intentzio horrekin eta pelikula txukun bat egiteko, intentzioekin beti. Kameraren atzean ederto moldatzen da Asier Altuna, baina ea zer moduz moldatzen den, etxetik etxe bestutarren antzera galderak egingo dizkioten ikasleen artean. Ondo etorri ikusentzuleok, ondo etorri alarma egoeran grabatuko dugun galde gazte saiora. Gaurko gonbidatua ezagutu dugu, baina gaurko hiru protagonistak Bergarako Mariaren Lagundik datoz, ezagutu ditzagun. Kaixo ekipo! Kaixo! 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 Ze moduz, gogotxuz, telematikoki badabe galderatxo batzuk itxeko? Bai, gogotxu. Oso ondo, lehenengo bakite galdera zerrenda luzia petatu da baina, azteko eta behin, keixi, ondo etorri eta eskerrik asko, gonbidapenai onartzi harren. Placer bada guretzako, balako balditzetan badabe, zeurekin zeu hemen eukitzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zeu. Azteko eta behin, nondik datorkizu zuri zinemarako grina edo zure familia masoen zinema gintzan zabilen baten bat edo... Nire familian baserritxarra gari dago. Ez dakit, nik uste dute bai eukine bala gaztetan igual kontaktua artiakin edo nire lehenguzu baten bitartez, Joxan Iza, pintoria, eta berakin egiten ditun beti, etortzen asko baserrira pintatzera eta hola, eta berakin gustatzegaten asko pintatzea. Hortik etorrileik zerbait, eta gero bai, ez dakit, nire etxian, baita neukan izeba bat irakaslea zala txabaltan, izebarantxa, eta berak, beti euskara asko maite zeban, da beti ipui pilo bat ekartze zigun, pilo bat, ez? Eta bai gazte-gaztetatik beti ipuin gintzan ibil naiz irakurtzen eta baita idazten, eta beti neukan kuaderno bat zabalik, ez? Eta nik uste dut kuaderno hori mantentzen dutela ondion erabiltzen, kuadernoa edozer gauza apuntatzeko, ez? Izaleike ideia bat, edo marrazki bat egin, edo esaldi bat, edo ametsa goizian, edo lako. Eta hori txiki-txikitatik beti ukidot, ez? Eta nik uste dut zinean moten dago irudia dela importantia, irudia importantia da, baina narrazioa oso importantia da, ez? Eta ja Andoaingo zine eskolan sartu nintzanean, porque nire intentzioa lehenengo arte ederrak Bilbon itxia zan,
baina kou egiten nahi ditzala bi suspenso izan ditun, eta bueno, hartu neban andoaingo bideo hori. Eta hain ja konturatu nintzen, ez dakit, gustatzen jaten kontu hori, ipuiak eta idaztea eta narrazio hori, bueno, gidoigintzaren zentrua dela, ez? Eta hortik hasita, eskolan egoala idazten hasi nintzen historiak, hau patxe beste bera, eskolan nitzala hasitako historia bada, eta, bueno, gero handik 10 urtera egin zen pelikula bat. Baina, bueno, nik uste hortik datorrela, ez, buruai, ez dakit, txori asko izan ditut, buruan beti eta ondion bebai, ez. Eta etxean, zela hartzen da bezu, sinema zuzendari izeteko gogoa daukotzula? Bueno, oso politxa da, ez, azkenean, ilusio handixakin, gero, bueno, baitxa, ez dakit, Bergaran, gure lehenengo pelikula Bergaran rodatzia eta azkenean hain bergatarren ezaugarriak dauzkan kontu eta saritzia, oso politxa da, ez? Eta, bueno, alde horretatik, nik uste eta harro daudela, ez? Nire familiakoak. Ziur, Etxebestetarekin ekiko da bela ikasliek galdera gehiago bitxeko, baina, bueno, bota ditu emundu gure horretako txanda. Nora, zure ordua? Zenbat urtekin hasi zinen zinema munduan? Ikusentzunezkoakin zer ikusixea daukan zerbait ikasi zinuen? Bai, bueno, Andoaingo Zine Eskolan ikasi neban, gero junitzen urtebeterako Venezuelara, bertan eskolako 4 lagunek zeukaun intentzioa estudiatzen jarraitzeko, eta, bueno, hasi ginen lehenengo Kubaran egin dugun. Handago eskola, Habanako Zine Eskola oso izena handiko eskola bat, eta apuntau ginen ara, gure intentzioa era jutea zen, baina ez iguten hartu. Bueno, oso jende asko Europa osotik eta saiatzen zen juten. Eskari handixa eta eskaintza ez horren beste, ez? Hori da. Eta hor, bueno, azkenean apuntau ginen 3 tokitan, beka bat eskatu gendun daula, eman ziguten beka, orduan, bueno, Venezuela jun ginen, eta han eukin neban suertia, jun ginen 4, bukatu ginean bertan TV movieak rodatzen, tekniko bezala. Eta nik esan ofizio bat, zadala makinista, ez? Zinean da, trenbideak montatu eta kamera mugimenduak egite dituna, gruak eta alako. Eta, karo, niretako izan, neuskane igual 21 urte, 22, eta zan, bueno, egotia, historia kontatzen, sartuta lan dinamikan, eta, bueno, han urtebete egin eban, bueltatu nintzen ona, eta orduan ja atia jo nituen zinea egite zuen jendeakin, eta segituan hasi nintzen tekniko bezala lan itxen, ez? Eta tekniko bezala initzuan, ez dakit, 20 pelikula edo, eta hor, bueno, hori bai dela eskola, ez? Horre ikasten da dana, ez? Nola zuzentzen daban zuzendarixak, aktorea nola mugitzen dian, zenbat zailtasun dagon plano bat egiteko, eta horrek erresten dago asko gero idazterako orduan eta baita zuzentzerako orduan. Eta hori izan zen niretako ikasketa handixena, eta baita beti, ez dakit, igual baserri txarran izelako edo, beti jun izan naiz bebai gauzak ere itzen, ez? Tarte hortan neguanean tekniko bezala lan egiten, pelikulatik pelikulara tarte asko gote zan, porque pelikula rodatzen dira gutxura bi hilabetetan edo, eta igual egiten ditun, urtean 2 pelikula, o 3. Baina, bueno, atxeen aldi batzuk, ez? Atxeen aldi luze batzuk ikutzen zituen. Hori da, eta hor aprobetxatzen eban, baiteko gidoigintzako eta realizazoko kursilloak, nire kabuz ere gidoiak idazten ditun, kortoak prestatu, eta hau patxa beste tarte horretan sortu zen ideia bat, eta junitzana lantzen urte askoan ziar, ez? Eta orduan, irtsizan momentu baia, Telmosnan nire lankideakin batera, berak ere tekniko ezela lan itezun, da esan ginoan, zeitik etxua guk pelikulatxo bat diten da. Hortik txotx sortu zen, ez? Eta, arrakazta izan zeban, gero 46 etorri zen, eta ja, 2 laburmetrai horren ondoren, telebistati ditxu zozkuen, gidoilari bezala lan iteko, han programa batzutan, eta hor ja, horre pausua eman ginoan, hau patxo beste egiteko, eta hortik aurrera ja, eukidot, ja dana kontatu. Aurpegi ezagunagoak zarete ja. Hori, apurtxo bat egiteko, anartzen txanda orantxe, bota galdera anartz.
animatuko zen dituzke gaztiak ikusentzunezkoekin zer ikusisa dauken lanbidea jorratzera, eta sormenarekin zer ikusisa daukenak? Ez dut ulertu esan du. Animako zinuzten gaztiak ikusentzunezkoen arloko ikasketak egitera, edo sormenaren bueltako ikasketak egitera? Bueno, nik ezin dut desanimau, azkenean berez, uste dut, nik asko maite dut nire lana, azkenean pelikula baten aurrian, edo ez bakarri pelikula bat, igual anuntzio baten aurrian ipintzen naizenean, edo bideoklip bat, edo zer gauzan aurrian ipintzen naizenean, beti da berriz hasiko bagina bezala, ez? Dakizun dana ez du esertarako balio, eta hori da, ez? Berriro bezala. Orduan, horrek, bueno, beti ematen du puntu hori, bertsolaisa bezala, amildegi onduan egoteko aukera hori. Hori sentsazio oso polita da, ez? Eta berez, bueno, nik ointxe bertan suertea dakat ez jatela falta lana, eta egiten ditula nahi ditudan proiektuak, ez? Batzuei esaten die baiez, beste batzuei ezetz, baina nago egiten nahi duten lana, ez? Berez, oso politxa da arlo guztietan, bai gidoia idazten ari izan dinean, bai rodatzen edo montatzen edo beti dago zerbait berrizisa, ez? Eta, bueno, alde horretatik nik uste dut bizitza hontan, sormenakin bizi basa, edo zer gauza itxeko, sukaldatzeko bertan etxian, ez? Hileik ezu makarroi batzu, goxatuz eta probatuz osai berrixak eta gauza asko, bueno, pixkat esperimentatuz, edo hileik ezu makarroi batzu, poteko tomatia bota eta nastu eta jan, ez? Baina, nik uste dute interesantiagoa dela, gauza, eta hori da azkenean bizitzeko, bueno, nik uste sekretu hona dela, sormena inguruan eukita bizitzia, ez? Hortxe gome dizua. Uxue, zure galdera. Nondik etortze jatzu filmak sortzeko inspirazioa? Hau, noraino erantzu zeiken, edo bintzat inspirazioa nondik, kixi? Bueno, azkenean, nola nire bizitza sormen prozesu badan, beti nago oso adi, ez? Edozein esaldi, edozein argazki, edozein notizia, edozein mai baten inguruan dagoen kontu, izan leike pelikula bat egiteko aitzaki, ez? Asko astu egiten dira horreitik kuadernua eramaten dut, eta oin mobila ere, porque mobila da eramaita bat oso interesantia, porque edozein tokitan audioa grabatu lehikezu, edo argazki bat atara kartel bati, marrazki bati, edozein gauza, ez? Eta, bueno, nire pelikulak sortu dira toki askotatik. Txotx adibidez, sortu zen nire irudimenetik. Hori ez dago... Baina, bueno, adibidez Topeka, Joseba Sarrimendiaren ipuin batean oinarrituta dago, hau patxe beste kalean entzunun historia batetik sortu zen. Eta guazinen kuadernoan idazten ez da, bizkanaka? Bai, poliki. Orduan, bueno, nik uste dut kontua dela egotia adi eta kuriosidadia aukitzea, ez? Berez kuriosidadia badakazu, beti sortzen da zerbait, ez? Eta hortik sortzen dira, eta gero lana, ez? Lana egin behar da, porque ideia on bat eduki dezakezu, baina jakin behar dezu ondo kontatzen historia hori. Eta hori ondo kontatzeko kontrolatu behar dituzu gidoigintzako erramintzak, ez? Narrazioa ondo eramatea, eta hori oso fundamentala da. Eta hori ofizioak egiten da, eta baita ordu asko sartuaz, ez? Oso ondo. Ikasliek galderak egitez aparte, kixi, prestatu dabe bezure gertukuen gana jodabe, eta badauko zure hasierako urtietako kontatzen ditzuena lagun baten agotik. Haupa, kixi, ez dakitzuk gogoratzen duzu nahi dela, 30 urte pasatxoia. Gu gaztetxo batzu ginen, eta orduan, burutu jakun, antzerki talde bat sortzia, ez? Bergarako, lagun taldetxo bat, beste batzuen artean zu. Eta, orduan Zabalotegiko lokal batzuk zeren, eta han txontxongilo taldea bebasauan, eta, haren inguruan, ber zehose ikasiko ginoan, ez da?
Eta orduan, hortarako udaletxea diru laguntzak eskatu zotzaun, eta eman soskuen, eta gu ezagutarazteko pegatina batzuk eta inginuan, eta baina antzeslana esaten dana. Gauza hundirik ez. Desastre bat. Zein da, ekote guzu Ester, eta zergatik izan antzeslan hori desastre bat. Miedo eszeniko. Importantea, ezta? Kontua zan, zela dau, jaixak, ez dakiz ez jaixa zian, San Martinak edo Pentekostez, ez dakiz zein zian, baina zan bukatzeko, jai horre bukatzeko, sardinaren erretzia edo, estenaratzia. Eta egon ginen, usteo, sardina bat eraikitzen edola, baina momentu baten, sartu, ez dakit, ez ginoan egin. Hori, amildegia, ezta? Amildegia ikusi zen. Bai, beldurra. Oso gaizki pasau ginoan, garai hartan, oso gogorra, bai. Barkamenak eskatzen dutzat hemendik ganajen arbaiza orduan kulturako zinegotziak. Horrek, itxuzitantea tinteroan, egunen baten akaso, ezta? Bueno, ikasliek galderaz aparte, beste konturetxo bat galdetzeko kixi, jo COVID-19ak dana hankaz gora jarri dau, krisi sanitario honek, ez dakit aurrekaririk ez dauko, eta nik uste dana hankaz gora jarri daula, zinema mundua bai, suposatzen dut, zu nola bizi izan duzu COVID-19? Bueno, alde batetik, sekula baino lan gehiago indot. Justo tokau da, gare pelikula bat prestatzen, bai, justo maiatzak 12an geunkaun Europarako diru laguntza batuen epea, ez? Eta, horra aurkeztu diaginuan, bai, pelikularen tratamendua, memoria, eta, dokumento potoluak, ez? Orduan, gure intentzioa, COVID-a etorri baino lehen, hori prestatzea zan. Orduan, batez be konturatu sekula, baina proiektu hobea prestatu dugula, ez? Orduak eduki ditugulako, eta oso zentrauta egon gara hori egiten, ez? Esan gehike mesede indotzuela, norri baten zure proiektu konkretu horrei? Bai, esalike, alde horretatik oso lagungarria izan dela. Bestalde, txintxua gure produktoran, Koldo Almandoz zine zuzendariarekin batera, ETV-rako serie bat prestatzen ari gara, eta gure peak zian, maiatzean bukaeran, ekaina hasieran, grabatzen egotea, egongo gineke grabatzen, ez? Eta hori atzeratu indou pare bat hilabetea, abuzturako lagadou. Eta, gero, somatzen dutena inguruan, baina da inseguridadazko, protokoloak, ez? Zenbat, zen neurriak hartu behar dian rodajetan hori aurrera eramateko, egon zian horritz egiten ere, edadeko jendeak ezin zela lan egin, umekin ere ez. Komplikazio desente dare rodatzerako orduan, neurriak hartzeko. Baita seguruekin ere, pelikula asko bertan bera geratu dianak, hori katastrofe handi bada, porque zu finantziatua badakazu pelikula bat eta ez badezu bukatzen edo ez zuk bezain zuk nahi ezu moduan, horra aldatzen da asko eta arriskuak handixa dira, ez? Alde horretatik ikusten dut, bildurra emuten dozta pixkat, gu bezalako produktore independienteak txikixak, zailtasun gehiago edukiko gula zine egiteko handixak baino, ez? Eta, beste alde batetik, ikusi dugu bai, zenbat ikusentzunezko konsumitu dugun denok, ez? Zer ginakek, ez da kultura gabe konfinamenduan, ez da? Baina pilo bat kontsumitu da, horra alde hortatik, ikusten da plataforma gero eta potere gehiago eta indar gehiago daukela, eta dago beharra, ez? Seria, sekula ez dira hainbeste baloratu gaur egunean bezala gidoilariak eta historia kontatzen du jendia, ez? Eta alde hortatik, gu adaptatzen nahi geha egoeratara, ez? Eta, egizia da, ez dutela lana egitari utzi, ez? Gutxi gora behera zenba denbora iraun dezake film bat sortzeak eta grabatzeak, zer irizpide hartzen duzu kontuan aktoreak aukeratzeko? Oso diferentia da segun ze pelikula egite duzun, ez? Ointxe bertan, adibidez, eskuatian dakat dokumental bat, eta, da justo Donostiko Santa Clara uartean egingo dan
Cristina Iglesias eskultorearen obra horri buruz dokumenta bat egiten ari gara, eta bueno, hori adibidez ematen digu denbora prozesua berak, hasi ginean udazkenean rodatzen, eta nik uste urrengo urteko udan edo bukatuko dudala dokumentala. Fikzioaz hitz egiten ari bagara, bueno, segun eta zein pelikula da oso diferentia da. Adibidez, hori nago idazten Kirmen Uriberen azken liburuan oinarritutako pelikula bat, bere liburua zen Elkarrekin esnatzeko ordua, eta pelikula dituko da Karmelez. Orduan, Karmelekin, besaleik ja noiala 2 urtero, hasi nitzanetik pixkat Kirmeni eskubideak eskatu notzenetik. Eta, bueno, egon gara merkatuetan, eskatu dugu diru laguntza bat garatzeko proiektua, Eusko Jaurlaritzan, da horrekin, egin ditugu merkatuetara bidaiak, lehenengo idatzi nuen tratamendu bat, eta oin ja gidoia idazten nago, ez? Ja, 2 urte terdi 3. Hori bai dela zu txikian indiako zerbait, eh? Bai, eta gure prebizioak nola den pelikula bat, justo Gerra Zibilean kokatu dagona 10 urte irauten duen historia, oso komplikatua da produzio aldetik, eta gure prebizioa da 2022an rodatzea. Orduan, hori pelikula potolo xamarra da, eta hola suertatu da. Beste pelikula batzuk, gutxienez 2 urte behar dituzu. Zeren, adibidez, Amama ere, idazten pasagen duen igual denbora gehiago, baina, gero, astezeanetik rodatzen, eta bukatzen desun arte, pelikula bidaltzeko bezala daukasun hartu, urtebete ematea normala da. Eta, gero, beste urtebete Amamakin adibidez, egon ginean bidaiatzen. Zituen 70 mundu nazioarteko festival, eta, hori ere, egin dezakezu paso egin, baina, pelikula laguntzea ere ondo dago, bidaiatzeko oso aukera polita da. Hori da beste lehen galdetu den, ikusentzunezko edo sormen lanian dagoen gauza oso polita, zure pelikula hori erakustea mundu osoko festivaletan, eta zuiaz jendia ezagutzen, zuk zure realidade hori, edo zu pelikula hori erakusten dozu, feedbacka jasotzen dozu. Ez dakit, da historia bat oso polita, ez? Goratzen do behin Aupa Etxebestekin, orduan gaina gaztia ginean, eta, karo, gonbidatu zuzkoen Xangaira, Xangaigo festivalean, ez? Eta imaginatu, Sanareto 700 lagunetakoa eta dena beteta zeon, txinoz beteta dana. Eta han pitxitxi jate zabenean, barra hitz zeben, porque are pekatua jandakoa dira. Eta gero ondoren, pelikula ikusita gero, txinua, nik sekula ikusi gaikoa, fila bat inzeben oin oso oitxuta gare filak itea, hilarak itea, ez? Inzaben fila bat nire autografoak eskatzeko, eta nik itzena joan barre, baina kristona. Zenbat lagun egon alzien zure diseñadura eske? Baina ez dakit, 30 asko. Eta oso momentu bereziak, eta hori bezala dare anedota pilo bat, ez? Orduan, denbora, ez? Denbora, baina, ez da, badago jendea oso, nahi dula beti rodatu eta beti egon horra tope, baina, lasai hartzeko ofizio bada, zeren komplikatua da, eta batez be saiatzen garena da pelikulak edo historiak ondo aukeratzen, gero 3 urtean zehar zure motxila bat edo zure lagun bat izan ikelako. Arekin inbiozulako elkarri bizitza dana, ez da? Hori da. Anartz, zure txanda? Aupa Etxebeste eta Agur Etxebeste filmak grabatzerako orduan, zer dela eta aukeratu zinuten Bergara? Bueno, niri errespeto pilo bat emoten zuztan bertakoa izan da, ez? Lehenengo aldia luze bat egiten genula, eta oso errespeto handiko kontua izan zen, ez? Kontua da, Telmo eta Bixok ere pelikula idazten ari ginean, etortzen ginean Bergara, egoten ginean Oxangurenen idazten, eta askotan bajatzen ginean kalera, eta ikusi, eta momentu batean, pelikula ingo zela enterago ginean, hasi ginean lokalizatzen tokiak, ez? Eta jun ginean Hernanira, jun ginean Azpeitira,
baina Bergara, eske azkenean idatzita zeon Bergaran bezala, eta lotura guztiak hor kokatze zian, ez? Eta bueno, Zareko prozesu natural bat izan zen, Bergara bertan. Bai, nik uste bai. Eta bueno, gero, izan zen oso polita, Bergarako herritarra zela erantzu zeben, bukarako sekuentzia hori inginuanean, bueno, azkenean ez ginen da mutu, benetan oso historia politxa izan zen, ez? Eta bueno, bigarren Aguretxe beste, logikaz Bergan egin behar ginoan, eta hori bai izan zen, ez dakit, Itzulera hori zelako izan zen? Jo, politxa, porque 15 urte gerua, sartxua gilea zurituta, lasaiago bezala, eta, bueno, egia da, hori, ez dakit, erregalo bat izan zen, ez? Bai guretako, bai, ez dakit, konpartitzeko gauza bat, ez? Pelikula itxe hori, sentitzen ginoan, herritarrak oso posi zeudela, derrepente egotia jendea pelikula bat itxen herrixan, eta baita aldi berian, jendearen parte hartzea, eta ez dakit, azkenea etxean bezala, ez? Batekin itxegin, bestiakin, da bitartian lanian, ez? Oso, ondo. Uxue? Bueno, lehen kontagozu Aupaitxe besten anekdota bat, baukazu besten bat Agurretxe besten liburuz? Jo, ze kontaukaut bai. Bueno, Ramon Agirre. Ramon Agirrek eukize pelikulasi baino bi astelehen hau edo, deitzen dana hemen adultorean edo tiroi bat bezala, pedrada edo deitzen da, holako, bueno, da mina, derrepente, bateizu golpe bat bezala, zate dute ostiko bat jasotzea bezala dela, hola, sentsazioa. Eta, karo, derrepente gure protagonista kojo zeon. Eta, bueno, Hori zen hori, grabaketa gara hasi baino, bi astelen hau. Orduan, karo, dana martxa, ez dakize, eta, bueno, hasieran ez genion importantzia asko emon, baina, karo, grabaketa eguna iristen zan eginean, derrepente, Ramon, baina, eta orduan hasi ginean, masajistak, ez dakize, bueno, ja medizina... Erlojuaren kontra hor. A tope hor sartzen, baina kojo zeon, eta, bueno, esaten ginoan, Ramon kojo. Patricia Etxebeste kojoa izango da, zergatik, ez dakik zergatik, ez? Eta hor, bueno, momentuan, askotan zinean gertatzen da improvisaren bia dela, ez? Eta erabakia hartu behar dira, eta momentu hortako erabakisa izan bia zen, mantentzen dugu kojo edo saiatzen ez izaten errena eta, baina, bueno, azkenean errena. Baina, bueno, oso modu sutil batean. Eta, bueno, gero, personajeak gero, laia, 60 urtekin daula, azten dia, belauneko komplikazioak, eta... Nahiko realista bada. Oseak, realista, bai, realismo. Oso ondo, Nora. Irakurri dugu zuretzat pertsonalki Agurretxe beste opari bat izan zela, zer dela eta? Agurretxe beste filma zuretako opari bat izan dela, zergatik izan zuke? A ber, berez guk zinea egiten dugu, eta ja interesantia eta edarra da norbait etortzea eta insistitzea pelikula bat egiteko, ez? Lana, azkenean guretako ofizio bezala aldortatik hori politxa da. Bigarren gauza oso importantia dela juntatzea lantalde guztia, berriro, bai aktoreak, bai zuzendarixak, eta bai ekipo guztia, ekipo tekniko guztia, ez? Bueno, izan zen berriro elkartu eta gozatu, ez? Bai esperientziakin, da beste modu batera, baina elkartzea. Eta nik uste dut hori pelikula bat egiteko prozesuan rodajea oso importantea da, eta batez beda bizipen oso intensua, eta bueno, lagunen artean egiten duguna, ez? Eta alde hortatik, gozatu bat. Oso ondo. Beste galderatxoa, baina ez oraingoan ikasleen partetik, bizipen bat, zurekin urte askoan bide lagundarra batekin. Kaixo, guain dela 15 urte hasi nintzen lan egiten, Asier Altuna Kixirekin. Gure lehenengo lana elkarrekin izan zen sarean,
itxasoan rodatu genuen laburmetrai hori. Hasieratik konturatu nintzen, beraiendako oso importantiak diela irudiak. Berari gustatzen zaio irudi indartsuak sortzea. Hori egin genuen laburmetrai hortan eta hortik aurrera elkarrekin egiten dugu lan askotan eta oso gustora. Sortu genuen Txintxua Films, ekoiztetxea, orain dela ja 12 urte, eta jarraitzen dugu lan egiten eta historiak sortzen. Bide lagun, ezinbestekoa. Ze importantia dan, bai. Bueno, Marianekin, dan, azkenean, ez? Oso importantia da. Azkenean, bai, eskola garaian bertan ja, edo gerua zine munduan hasi nitzalnian lanian, hor konturatu nintzen, zinea ez dela pertsona batek egiten duen lana, azkenean lantalde oso bat behar da, konpenetrazioa behar da, eta horrek egiten da. Askotan zu eskolara juten basa eta bakarrik bukatzen baduzu, ez duzu zine asko egingo, zeren benetan oso... Naiz eta genio bat izan. Bai, da, behar da lantaldean, eta bueno, ni gainera, ez dakit, ni oso eskuzabala nahiz alde hortatik, eta gustatzen jat, jendeari lagatzea libre bezala, ez? Eta importantia da, bueno, ideia oso argi laga, hasieratik, gidoian ondo islatu, eta gero, departamentu bakoitzeko buruak edo ikustea zedan, bueno, ni daukaldan ideia hori burutzeko modu honena, ez? Modu elegantena, modu potentena bezala, ez? Eta, bueno, azkenean da, elkarrizketa bat sortzen dezula mei baten inguruan, nola egin pelikula, eta denon artean egiten da, eta hori, bueno, eta manean, bueno, alde hortatik, bere funtzioa oso importantea da, porque bera da ekoizlea, nitxo izadazka buruan, eta berak, asfaltora lurreak hartzen hau, eta, bueno, oso importantea da produktoren figura, zeren, bueno, aparte, dirua lortzeaz aparte, kreatiboki benetan beharrezkoa dana bakarrik, bueno, saiatzen dira guzten, ez? Eta, bueno, produktore onak, segurazko pelikula onak egiten bukatzen dute, ez? Orduan, bueno, importantia benetan. Oso ondo. Anart, zure txanda? Aurretik aipatutakoak humorezko filmak dira. Erosuen sentitzetan generoa dela esango zinuke. Eta eraberian fikzioa ala dokumentala nahi xabitzuzu? Erosuen humorezko filmak edo ze generotan eta fikzioa edo dokumentalak nahi xabitzuzu? Bueno, nik humorezko film guztiak Telmorekin egin ditut. Osea, ni Telmorekin barre indet bizitzan asko. Eta nik uste dute bukatu nebala berakin txotx eta berroi ezetz eta horra abiatu ginean pelikula egiten barre asko itzen ginoalako eta ez bakarrik bizitzan, baita sortzen eta kortua egiten eta montatzen eta prozesu guztian, ez? Eta, bueno, hori gozada bada, ez? De repente barre egiten duzun pertsona batekin, bueno, zure... Nik uste dut berak eta nik nahiko koinziditzen dugula ikuspuntuan. Hore, uin bera dokotzuela edo dukitu berbera. Hori da. Eta, bueno, hori hau patxe beste eta gero agur ere, izan da, eta brinkola tartea, porque brinkola ere hor dago, ez? Horre koinziditzen da, bueno, gure humore surrealista berezi hori. Eta hori gozada bat, da sanoa da ondo pasatzen dugu, ez dakit, ondo pasatu dugu, ez? Gero, bueno, nik personalki eramaten dozagillo, bueno, gisa da, hau patxe beste nik idatzi nebala, eta hor komedia atera zan, baina, bueno, igual, gaur egunean nik ikusten dut nire pelikula personal bezala amama bat, ez? Horre, bueno, bai ikusten dut ikuspuntu oso propioa eta bueno, barrutik ateratzen jaten pelikula bat, ez? Bueno, denekin hau gustora, azkenean, gero... Bakoitza dauko bere gauza, ezta? Bai, gero dokumentalak, dokumentalak dira oso gauza politxak, nik egin ebal lehenko dokumentala izan zen Jela Troke izeneko laburmetrai bat, Maite Larburu abeslariarekin eta Holandan grabatu genduen, eta bueno, izan prozesu bat oso politxak. Junginan 4 pertsona,
lau pertsona zine leike, ez? Bat soinua, Alasne, Marian produzioa, ni realizador eta kamera, eta Javi Agirre kamerakin, ez? Argazki zuzendaria. Eta lau lagunok bidai bat ingen duen Amsterdamea, eta aste betian grabatu gendun kortoa. Gero etorri ginen ona, montatu nuen Loganekin, beste dankide batekin, eta gero joan ginen berriro erakustera pelikula hori grabatu zen toki berera. Eta gauza horiek, hori bai diala erregaluak ere, ez? Bidaiatzen, Kordoba grabatu, gaina ondo geratu zen, kriston arrakasta izan zuen, eta gaina erakusten diozu, ekipo berberarik euren, porque zan orkesta baten inguruan zan historia, ez? Eta orkesta horrek joko duen toki berean botatzen zu kortoa, eta bueno, oso borobila, ez? Hori da oso... Borobiltza proiektu batean. Eta batez beda politxa, jute salako sortzen, rodatzen zoia zen eginean. Hori bertsolarirekin gertatu zitzaidan, nik gaizki esan du, bertsolari aurretik inda neukan. Denotik. Eta horrek ere ematen dau oso politxa da, ez? Eta bueno, dokumentala gainera ematen dozte jaten, desente. Pelikula bat, fikziozko pelikula bat sortzea eta mantxan ipintzea kostatzen dalako urteak. Eta beraz diru sarrerak kostatzen dira, jasotzea, eta dokumentalak beste ritmo bat eskatzen da, beste? Bai, eta bueno, hori dokumentalak dira gauza errez egiten dituna danak, askotan nik nire kamerakin ere grabatzen ditudanak, hori egin nuen bertsolarin, oindala ja, ez dakit, 10 urte edo, 2011 usteko da. Eta hane bete enpatxau izan kamariakin. Eta lagan eman 9 urtean. Eta gero oin, iaz aurten estrenatuko dut, Arzaken pelikula. Juan Mari Arzak sukaldariari buruzko pelikula. Eta bueltatu nintzen, oindala 2 urte edo, berriro kamera hartu eta grabatzera. Eta horrek ere, dauka historiaren punto bat, ez? Kamera hartu eta bilatu, eizatzeko, ez dakit, da oso primitiboa eta oso politxa. Eta hori, azkenian, ez dakit, gidoi gabeko historia dira, eta sortzen doiaz, grabatzen zoia zen nahi eta oso politxa da. Osea, nik uste dute, ondo aukeratu bia dela proiektua, eta bueno, gustoko dituzun gauzak eta gaia jorratu, baina berez gero pelikula bakoitzak daka berezitasuna eta gauza politxak, ez. Oso ondo, eskerrik asko Kixi. Beste galderatxo bat, Uxue? Hizkuntza dagokionez zure film asko euskeraz inak die, ze garrantzi dauka horrek zure lanetan? Ze garrantzi dauka euskarak zure lanean? Asko, ez? Azkenean euskalduna naiz, etxetik jaso da beti euskeria mantentzia eta babestia importantia dela, hori aitona handi jasotako oinordeka gauza bada, eta bueno, nik beti esan dut modu natural batian idatzi ditu dela historiak euskeraz, eta, bueno, guk, ez dakit, eraman dugu beti gu izan gara aintzindariak ero kontu horretan, zinea emaian, euskeraz errodatzen, baina, bueno, guretako ez da izan gauza problematiko bat. Batzuk muga diote, beste batzuk aukera, zuek zela bizi dut izan duzu? Bueno, guk hasi ginean ja txotxekin arginko euskera zingo dendula, eta planteatu gondeun euskeraz, eta produkterek ez zuten ez esan, eta ondoren bai gertatu zen, hau patxe beste, euki gendun aukera erderaz egiteko, baina esan atera, eta gero, planteatu zen, ETB-ren batez be, eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera pizkate euskerarikoko aldatu zen pizkat, eta izan gendu suerte hori, egotia tokian, gidoi hori idatzita, eta pla, ez? Eta, niretako modu naturala da, eta nire hizkuntza da, eta ez dut ulertzen, zerri baten gertatzen den historia bat, erderaz kontatzea, ez? Ez dako zentzurik. Eta, oso zaila da, gero eta nabarmen hau ikusten dugu, benetan ez bada diru laguntzari bukatuko dela Euskal Zinea, porque
danak eramaten digu, beti eraman digu, beste hizkuntza handiago batzutan rodatzera, ez? Baina, bueno, gu nahiko petralaga eta jarraitzen dugu hor, baina oso zaila da. Eta proiektuak benetan, espadia benetan laguntzen, bukatuko dira eta bukatuko dugu. Lehegunean oso kurioso, nire alabak, ez? Erakutze nion, egin dugun, oin rodatuko dugun, ETV-rako rodatuko dugun trailerra, ez? Erakutze duten, eta alabak, amairu urte, amairu urteko dazka, eta derrepente esan zu, jo, ze potentzia, hau erderaz esango balitz, lo petáis. Buah! Ze esanguratxua, ze esanguratxua dan. Ez que horti doia dana, ez? Eta gu bentset espadegu besten, da horre, benetan behar ditugu politika serixuak bestela bukatu ingo da, porque danak eramate digu beste modu batera lan egitera. Oso ondo. Nora, zure txanda? Hollywoodeko edozein zuzendariekin film bat grabatzeko aukera izango bazenu, norekin egingo zenuen? Hollywoodeko ze zuzendarekin. Ya está, bota. Viggo Mortensen. Zergatik? Jo, aktore oso potente iruditzezat, baina behin egon nintzen Seattleko festival batean, zine jaialdi batean, amamakin, eta han parte hartu duen gozari batean, ez? Mai borobilak eta hola. Eta derrepente ikusi nun, eukin nun Viggo 2 metrotara. Eta bere presentzia, ez dakit, zehose dauka... Bere ikuruan zerbait, ez? Bai, eta esan nun, ni Viggo Mortensekin ingo nuke pelikula bat, gustora. Oso, ondo. Zine mundua, ez da jarraikorra, proiektuak ez da zenean geldiuneak egoten dielako, dene gehiapatu dozu, ez da? Zela eruten dituzu geldiuneak edo, noraino die, eta gainako bizen beretxek argi geratu dau, garrantzitsuak zure ustez geldiuneak? Bai, beti ondo etortzen dira perspektiba hartzeko pixkat, ez? Zeren, igual ibiltzen ga korrika eta oso sartuta lanian, baina, pixkate urrunetik ikustia gauzak interesantia da. Alde horretatik, nik egiza esan, azken urteetan oso geldialdi gutxi eduki ditut eta beti eduki dut proiektuak eta lanak denbora guztian. Baina ondo etortzen dira, pixka geratzeko eta pixkate baita ez dakit irakurtzeko edo aspaldiko ikusi nahi dituzun pelikulak ikusteko edo ez dakit, edo pasiatzeko. Bakazioa ondo etortzen dira. No, eski, izan behar, Marianek aurratu duzkuneko buru gorra zarela ordenadorian eta ordu asko itxe dituzula. Historiak prestatzen, egiten du lan asko ordenadorearekin, pasatzen ditu ordu asko ordenadore aurrian, idazten oso polita da, beraiekin lan egitea eta batzutan haserretzen geha ere, ze batzutan berak nahi du zerbait egiteko nahi du dena eduki, ez dakit kamarak eta tresnak eta jendia eta argiak eta ni ekoizle bezala batzutan ez dut ikusten, ez dago dirurik hori dena ordaintzeko eta ez dut ikusten hori benetan beharrezkoa, baina bestela oso ongi moldatzen gara eta pertsona zentzuduna da eta errex egiten dugu lan elkarrekin. Ideia asko da ditxor Marianek ez da, askotan danan ari izaten duzula prest eukitzea. Zu dakazu pelikula bat buruan, orduan ikuste duzu nola egin, ez? Eta modu egokiena da, eukitzea momentu baten gurrua bat, edo, imaginatu, behar dut, ez dakit, katxarro bat hor. Eta, karo, beti ez dago dirua hori, porque oso garestia da dana, ez? Rodaje batean, azteza batzen, eta derrepente, edozein momentutan sare gastatzen milioiak, ez? Agurretxe beste garatzerakoan, San Martin plazanko montaje hori bera nire gogartzen dugu arraziten ikusta, hor zenbat inbertsio dauen, ez? Alako baten. Esan oso komplikatu bat, Nire ez jakintasunetik, galditzen dut.
Berez, imaginatu, gure adibidez, Agurretxe beste, jausten dianean bileteak, ez? Ez, ze komplikatua, ez? Digitala beharko ditugu, edo ez, da. Azkenean, probak egin behar dira, ez? Eta modu simpleak ere probatzea oso importantia da. Guk hor, hartu gendun soluzioa oso horrexea zan. Nola izin iten? Grua bat ipini, grua honek, udaletxeko grua bat. Udaletxeko grua bat ipini, eta ipini dekorazioko 3 lagun bileta botatzen. Eta hor jauz itzen dira. Eta jauz den dira, eta hori ematen dut, eta jazta. Eta listo, nahiko. Eta guk, hori baino lehen, gero, bain bia da, igual bete gero digitalekin, eta orduan deitzen diozu, Madrileko, ez dakiz enpresako laguna ditugu gainera, ez? Hasieratik, txotxetik, gurekin lan egiten duten jendea, ez? Eta oso garestia da guzti hori, baina azkenean, kasu horretan oso soluzio simplea zekan. Eta ez dozu imaginatzen, baina pelikula edo serie askotan dauden soluzioak oso simplea dira. Eta amerikanoak gu bezala rodatzen dute, edo guk rodatzen dugu eura bezala. Osea, dana da antzerakoa, ez? Bai, erabiltzen dela medio gehiago digitalak eta holako gauzak egiteko. Baina, azkenean hemen ere holako gauzak egiten dira. Baina beti da, modu errezena bilatzea, porque komplikazioatik ez dago merezi. Oso, do. Ana Artz, zure txanda? Genero batetik bestera erraz aldatu duzu zure filmetan, eta autore sinema behin dozu. Nola izan aldaketa hori? Autore alde... Bueno, ez dakit. Nik esate dutzu lehen esan dutena, ez? Pelikula baten aurrian da erronka bat eta modu batera heltzen dutzat, ez? Arrazoiaka igual, egizia da, gaiak jorratu lizkela 1000 modutara, ez? Baina, ez dakit, ni ikusle bezala, komedia asko gustatzen jat, barreitxe asko gustatzen jatelako, baina drama hon bat, harrapatzen desunean, pelikula bat hola, barruaino sartzen jatzunean, plantxatua geratzen naiz, ez? Orduan, hortxe, ez dakit, nik jolasian nabil, eta azkenean sormen lan izan izin egitea jolasa da, eta ez dakit zergatik, batzutan hartzen dituzu historia batzuk, eta hortik abiatzeza, ez? Baina, ez dakit, hori, nola esan, ez? Ez dakit. Oso ondo, usuen galdera, uste galdera saia daukola, zure itxeko. Zure film danetatik, zein esango zinunke dela zure gustukoena? Bai, saia da hori. Ez da. Horakoetan askotan lehen amama aipatu oso zure zugan induzula, baina zein bat aukeratuko zinuke. Ba, igual amama guai daka nire txikitako oroipen da, mundo surrealista hori, koloreena eta asko, gustatzen jat pilo bat, ez, alde horretatik. Gero, kortoak eta behar dira oso politxa. Zela trokelen aipatu dut, hori egiten, prozesu bezala da pelikula kutxun bat. Eta gero beste bat aipatzekotan, Topeka da, ez? Topeka berez izan zen, ez dakit, golpe bat bezala, ez? De repente, esan, laburmetrai bat nahi dut, inungo subentzio gabe eta ezer, juntatu 80 gizon horre askizuko auzoan, da benga, guazen lagunekin, korto bat egitera, ez? Eta, funtzionatu zuen gauza bat, eta berez, Eta gero, brinkolari ere badiote horre xarma. Azkenean, hainbat esango ditugu azkenean. Bai, ez da erreza, ez da erreza. Bueno, Nora, zure txanda orain. Film bat zuzentzen duzunean, zela zintzite zara jende aurrean aurkezten? Jende aurrean aurkeztea. Zelakoa da zure? Bueno, eukiditut garai ezberdinak, oso lotxatitxa izan naiz beti. Aipatu dugu, lehenengo Zabalategiko jaiaetako obra ezin ditela tara. Oso lotxatitxa. Ni goratzen dut, Txotx Donostiko beldurrezko zinemaldian aurkeztu gehinunean, oso urdurik genden, eta atera beginan aragora, eta moskortu inginan, porque ezin ginuan, miedo eszeniko, ez? Eta oso gaizki pasatzen ginuan, baina, gero urtean pasatzen dian hainean, oitxura hartzen dozu,
eta normalian, ondo pasatzen dut eta disfrutatzen dut jendeakin konpartitzen zure pelikula eta baita euren erantzuna jasotzen eta, bueno, oitxu itxesa azkenean, bai. Ondo, gertukua bintzat arro dituzu injako lanakin. Baina, bueno, suposatzen dut horrek izango zila, zure espektakulo mundu ontako, lehengo pintzeladatxuak, ez da? Eta hasiera baneko kaskarra eukiarren, oin nabarmen da, zure karrera profesionala oso ondo, ez? Eta hori, zoragarri jundala. Horregaitxik, zorionak kixi, hasiera kaskarra horrek eukiarren, oin bukaera ederra daukazulako, osea, segi hola, segi pelikula on batzuk ematen guri eta postasuna ematen, osea, musu bat. Holako musuak ez da. Dia nire grupia dia. Estreno danetan etortzen dia, dotore jantzita. Oso ondo ilusia ditzen dozta, eta politxa da, azkenean konpartitzea hori, eta, beharra. Oso ondo, Uxue, ja azkenengo txampan gaude, azken galdera ingo dugu bakoitzak, eta saioa bukatutat emongo dugu. Zela sentidu zinan Goya sarixan izendatuta irten zinanean, eta Donostiako zinemaldixan? Izendapen horreik zela sentitzen die. Hori, hanbe beldurtuta genden, eta bideok. Osea, eske, 15 urte dira, eta guretzako, ez dakit, gu loztatitxak izan gabeti, eta han egotia gauza politxa zan, baina ez ginoan atera nahi. Izendatuak ondo, baina han ateratzea eta... Larrei. Baina, baita oindala 15 urte Goiak ezeuken gaur egunean dakan oihartzuna eta beste gauza bazan. Baina, horrek saritxak eta, etortzen dira ondo, posa handixa hartzen dozu olakotan. Eta, sin más, nik uste dut pelikula bakoitzari zuk eman behar duzula baloria eta importantia izan behar direla zuretako. Eta ez dela biratu behar hainbeste kanpotik etortzen dian, kasu honetan laudorioak edo beste batzutan etorrelezke behar golpeak eta alde horretatik bihurtu behar duzu pelikula bakoitza importante. Eta ikasi dut, ezin diala egin, ondo pentsatu gabe pelikulak, zeren horrek beti dare zure atzian, ez? Itzal moduan jarretxuko zabe. Nora, zuretako txanda, azken galdera. Zuzendari aritzeaz gain, aktore lanetan aritzea gustatuko jatzen? Ezin dut. Oso txarra naiz. Egin ditut lagunendako eta kameuak eta baina txarra, oso txarra. Ez dakat gaitasun hori. Kameraren bestaldean, atzean hobeto. Anartz, azken galdera. Noiz baitzen zinemagintza bertan bera lagatzeko asmoik euki dozu? Euki duzu zalantzarik zinemagintza, honek ez nau, ez dakit jazta, naskatu naz? Momentu gorra pasatzen dira, da oso... Da negozio gogorra da, zaila da, eta pasatzen dira momentu batzutan gaizki pasatzen dozu, baina ez dakit, nik beti daukat beste historia bat, karpeta batian edo kuaderno hortan apuntauta, eta ez dakit da bizitzeko era bat, eta hauxe aukeratu dut, eta egisetan ez dut euki lagatzeko gogoik oinarte bintzat. Nekin gautza azkenengo alderia, aipatu dituzu, basaritz, proiektu ezberdinetan, baina nik hastakita aurreratu ziken hor kuaderno horretan idatzita dagoen beste historixon bat etorkizunera begira landuko dozulakuan. Ez dakit, dauzkat desente hortikan, ez? Baina ez dakit zein helduko jaten. Ontxe bertan, ja lanpetutan... Nahikoa lan badaukotzu, ja? Dauzkate, dokumental bat estrenatzeko beste bat egiten hau, eta gero pelikula hau, egin bitxartian, seguro egin leketela beste zerbait, ez? Eta gero daukat beba igual, ez dakit, serie batek ere pikatzen dozta pixkat, eta gaur egunean dirua serietan dago. Hor dago, negozioa, ez? Eta geixau, ontxe bertan,
aretoak bizitzen nahi dian krisia, eta hau ez dakit geratzeko ez da izango, ez? Orduan, nik probatzeko gogoa badakat eta ez dakit zein ingoten, baina, zehose badaukat hortikan. Oso ondo, itxeko dugu eta emongo dugu horren berri. Eskerrik asko Kixi, horretearen. Mi esker, kuadria. Hori da, eta zebei Maria Lagutiko aipatu, nora uxuetan hartz, lan itzela indozue, bai galderotan, bai bidixo honik prestatzen, apura Kixi apur bat koloriak atara dotzen zuen apur bat eta jarri duzu urduri bera ingertuko jendia elkarrizketatzen. Lan ederra, eskerrik asko ekipo, eta horrengora arte, bale? Mi esker. Agur! Eta zue ikusentzuleok, urrengo saioan beste gonbidatu bat izango dugu, ordura arte.